Lasai, lasai. Tranquil. Kaixo, eguerdion guztioi, zuzenean ari gara Aiaraldea ekintzen faktoriatik, Aiaraldeko eskualdeko emakume sortzaileen azoka dugu gaurkoan, eta sortea izango dugu euskaraz eta feminismotik saretzen ari direlako, bai bailarako eta baita Euskal Herriko hainbat sortzaile. Horien artean, Leire Aiertzaguenaga Bravo dago, Dinagu kolektiboko kidea da bera, eta, oraintsu sortutako eragilea izan daiteke, baina akaso ziurrenik zuk beste edonor baino hobeto laburtuko du zer den Dinagu eta ea zer helbururekin sortu duzuen. Dinagu da Euskal Herriko emakume sortzaileen kolektiboa izan nahi dagoen elkarte bat, eta bere helburua die emakume sortzaileak ahalduntzea eta euren lana ikustaraztea, eta nolabait saretzea izpatasun horretan, sortzaile ezberdinak, arlo ezberdinetan sortzen dabienak, euskaraz, euskaratik, feminismotik eta euren proiektu guztietan, eta hori guzti horiek bat eginda sare berdinan ibilbide bat osatzea da gure helburu nagusia. Helburua ezagutu dugu eta bidea noiz hasi zen duten? Dinagu bera sortu zen 2018an, eta sortu zen pixkat askotan sortzaile baten ibilbidea oso individuala izaten dalako, norbera eta norbere proiektua, eta arlo askotan zailtasunak eta gotenean norberak pauso horiek emon alizeteko. Eta orduan, lau emakume sortzaile elkartu zian, eta esan zergaitik egingo dugu bidea bakarrik eta ez danok batera edo elkartuta eta saretuta. Eta orduan, lau hauek bildu ziren eta eurek postua jarri zaien aman komunean. Normalean, individuala izaten den postua, sortzaile bakoitzaren postu hori, aman komunean lauak batera sortu zaien. Eta orduan ikusi zaien gainera, funtzionatzen zabela eta jende gehiago erakartzen zala, azkenean, gauza ezberdinago dako zuzelako saretuta eta beste batzuk hurbilduta. Orduan jarri duzabien pixkat hortan, gero pop-up batzuk bebai sortu zabiezan, pop-up dela jarritaken du egiten denda bat, eta
gero beste pare bat pop-up eta holan, eta gero pandemia etorri zen. Eta pandemia horrek frenoa eragin zen pixkat hasierako dinagunen ibilbide hortan. Eta pixka pandemia pasa eta Gabon inguruan beste sortzaile batzuk bai hasi ginen ikusten elkartze horrek indarra ematen dauela. Eta zerbait potentea sortu behar gendula batez be emakume ikuspuntutik. Eta orduan, dinagu zenakin elkartu ginen beste sortzaile batzuk, gu deitzen dut dinagu 2.0 sortu gendun. Bai, eta sortu zen aurreko urteko Gabonetan, gutxi gora bera, egin gure lehengo ekimena, izan zala pixkat, sare sozialetan eta gure hashtagak erabiltzea, dela nik bertakoa erosten dut eta nik bertakoa oparitzen dut, eta Euskal Herriko emakume sortzaile ezberdinen lana eta ikustarazten hasi ginen gure sare sozialetan. Gero egin genuen lan, pixkat elkarteak ze behar zeukozan, sortzaile moduan zer ikusten gendun behar gendula, eta nomada gaitun ekimena sortu gendun dinaguren baitan. Nomada gaitun dela asoka bat, Euskal Herriko sortzaile, emakume sortzaileen asoka bat, eta ibiltaria gana, nomada, izenak esan da moduan. Eta helburua dela, Euskal Herriko probintzia ezberdinetatik, herri asokak sortzea, eta pixkat Euskal Herriko emakume ezberdinak puntu ezberdinetan elkartzea eta gure lana hori ez, eramatea hemendik hona eta handikara. Aipatu duzu, sorkuntza lana edo tokiko ekoizleen lan hori sarritan individuala izaten dela eta kolektibizatzeko modu bat ere badela dinagu. Gaur egun zenbat sortzaile edo proiektu daude dinaguren babesean? Momentuz, dinagu berak talde motore badauko, eta 6 sortzaile gara, eta momentuz gu gara pixkat elkartearen parte, edo elkarteko parte. Onino lan asko dauko goiteko, pixkat emakumeak bazkide izango dian edo ez, eta horrek guztiak onino pixkat berde dauko mugimendu hori, baina hori ez, nomada gaitun ekimenaren baitan batez ere, etorriakuz emakume sortzaile asko, ez diena momentuz dinagutar moduan ofizialki, baina bai daukena proiektuakiko gogo bat edo hurbiltzeko nahi bat, eta hori adiez nomada gaitunen indoguz 2 asoka momentuz, bata Azpeitin ustailan ingenduna, eta beste Agernikan urrian ingenduna, eta bakoitzan 20 emakume sortzaile ezberdin elkartu gara, orduan, gero eta handia izango da usteakin gabiltza bintzat. Eta zentzu horretan dinagutar familia edo dinagutar guztiak elkartzeko ze balio edo aman komunean aizpatasun edo ezaretze edo ikusgarritze helburu batetik harago zer da transmititu nahi duzuena? Gehien bat hori, zuk aipatu duzun aizpatasun hori, ez? Askotan emakumei gizartetik esleitu dakuz, ez dakit balorea dien, ez dakit zer den, ez? Lehiarako hauni baino gehiago da, beti gure burua gutxiesteko eta albokoa gehiago dala pentsatzeko, albokakin hori ez, kompetentzia badala eta guk guzti horrekin apurtu nahi dugu. Eta ez dugu sinisten hori danik emakume moduan sentidu behar duguna, ez? Eta orduan horren justu kontrakora bidean nahi dugu borrokatu eta horregatik aizpatasuna da gure balore handienetariko bat. Gero noski bertakoa kontsumitzeko apustu bat baita, ikusten dugulako bai moda, bai ilustrazio, bai bitxigintza eta arlo askotan Euskal Herrian badauela alternatiba bat, hori ez, kompetentzia handi horien kontra ingo dauen alternatiba bertoko bat, eta horren alde bai nahi dugu pixkat borrokatu eta ikustarazi jendeai. Gero euskeratik bai sortzen dugu, azkenean txikia indartza da gure asmoa eta gure euskera txiki horrek indarra handia daukola erakutsi nahi dugu eta euskeratik sortzea posible dela. Eta hori, pixkat, jasangarritasunan sinetxiz eta holako proiektuak batzea da gure asmoa bai. Euskarazko emakume sortzaileen ekimen ibiltari bezala orduan irudika dezakegu dinagutarren familia hau, ezta? Zure ustez Leire eta sortzaile ere bazaren aldetik espazioak edo plazak falta dira emakumeen sorkuntza guztiak sozializatu eta dagokion eta merezitako aitortza hori jasotzeko?
Ikusten duguna da, askotan azoka ikuspuntutik, dinagun barruan nomada gaitun ekimenan barrutik, askotan sortzaien moduan azoka batutara joan garela, ez diela izan azoka duinak edo, ez? Izan dela askotan kale gorrian, eta Euskal Herriko klima badakigu zelakoan, eta askotan bizi izan dugu azoka batzuk igual, ez dianak izan sortzaileak eure sortutakoak, eta orduan ez dugu askotan kontuan eukitzen sortzaileen beharrak zeintzu dian, ez? Eta hortik bai uste dugu behar duguzela espazio batzuk, goxoa dienak, hurbilekoa dienak, eta holako proiektuak, ez? Faktoriak moduko proiektuetako espazioak gainera die guztiz perfektuak edo horretarako. Eta hori bai uste dugu behar dela, eta de hecho ikusten dugu zailtasuna eukitzen dugu zela espazioa topatzeko pixkat azoka duin eta goxo bat sortu alizeteko, osake, bai, falta da, bai. Partekatzeko, sorkuntza lan horiek partekatzeko proiektu bezala ere ulertu daiteke dinagu bera, zentzu horretan nola ikusten duzu Euskal Herrian eta euskaratik sortzaile edo ekoizpenera batzen ari den emakumeen olatu hori egon badago, ez dago? Bai, ez, dudarik barik. Gainera, pandemiak ekarri dauz gauza txarra asko, baina gauza egon asko baita, jendea etxean gelditu dela, esan dagoela, denbora daukot eta sortzera engo salto, eta sortu dira proiektu pila bat, oso erakargarria dienak, asko egia da, ez, pixka josteko makina, eta jarri dugu, eutxeak endu dutugula eta jarri dugu zela martxan, horti lotutako proiektu asko, igual aparkatuta gelditu zirenak eta pandemiak berriro abiatu dauzenak, badauz batzuk pandemiak geldiarazi dauzenak bai, nik uste badauela mugimendua eta gero eta handia badala, bai. Mugimenduaren lekuko dira espazio digitalak ere bai, dinaguk ere badauka, eskualdeko eta Euskal Herriko hainbat emakume sortzaileek ere euren markak elikatzen eta sareratzen eta zabaltzen dihardute. Zentzu horretan zer falta zaio edo zein mezu luzatuko zenioke azoka batean edo pantalla baten bestaldean emakumeen sorkuntza lanak jarraitzen ari den begi, esku edo buru horri? Lehenengo mezua da baloratzeko, lana baloratzeko. Askotan jartzen dugu zen presioak batez be jendea ez da oso ados egoten. Azkenean txikitik lehiatzen dugu handiekin eta handiek deukiezen baldintzak txikiak ez daukoguz eta gure presioak duinak izeteko borroka handia inberritzetan dugu eta batez be jendea kontsumitzaileari mezua da benetan balorean jartzeko gauza bakoitzak atzetik daukon lan guztia, egiteko lanketa bat, erosi nahi duten produktu horrek atzetik zenba lan dauko, materialak bera zenba balio dau, zenba ordu sartuko dau sortzaile horrek, eta hori balorean jartzeko. Eta gero saiatzeko, bertakoa kontsumitzeko, eta badeko zu alternatiba bat hori jasangarria dana, bertakoa dana, eta gainera emakume batekin dau, nino indar gehiago eta kontsumitzeko, bai. Jendarteari begirako mezua luzatu dugu, baina sortzaileak ere ezin ditugu atzean utzi, emakume sortzaileei dinagutarre bezala ze mezu utziko zenieke? Jarraitzeko, hori da mezu handiena, jarraitzeko, badakigu danok askotan zaila izaten dela, baina, egoten dira momentu batzuk, goian gauzena beste batzuk behian, baina, olatu baten moduan izaten da, eta azkenean jarraitzeko eta indarra hartzeko eta beretik sortzeko eta animatzeko. Ondo, animo mezu horrekin geratzen gara, eskerrik asko Leire dinaguren olatu hori aiaraldea ekintzen faktoriara gerturatzeko. Amaitu baino lehen, sare sozialetan ere jarraitu daiteke zuen jarduna okerrez banago, ezta? Bai, hori da, batez be Instagrama daukogu dela dinagu pop-up esango neuke, eta Facebooka badaukogu, orduan hor jartzen dugu gure ekimen guztiak, egon nomada gaitun ekimen barruan egongo dien azoka guztiak, eta guzti hori, orduan, bai, hori da gainera hortik informatzeko eta informazioa jasotzeko lekurik onena, bai. Hortze daukazu, hainbat baliabide zertan dabilen dinagu eta dinagutar klub eta sortzaile jende guzti hori ezagutzeko, eta aurreantzan ere, espero dugu, faktorian edo Euskal Herriko edozein azoketan, dinagutarrekin topo egitea. Hori da, eskerrik asko Izar.
Borbor daukagu Aiaraldea ekintzen faktoria eskualdeko emakume sortzaileen lanekin, eta segidan azokan parte hartzen ari diren artista guztiak ekarriko ditugu gaurko eserleku honetara, beraien proiektua mahai gainean jartzeko eta ezagutarazteko. Zentzu horretan gogoratzea, arratsaldeko 8ak bitarte azoka irekita egongo dela, faktorian bertan Laudion Gardeako industriagunean, eta gonbita bialtzen dizuegu pantailaren bestaldean jarraitzen ari zareten ikusentzule guzti horiei. Hau esan da Biko ezizenarekin, aritzen da hemen daukagun sortzailea, Urduñatik dator, Maialen Ginea eginako da bera, eta inork baino hobeto, zuk dakizu, nondik, zelan, zergatik sortu zen Biko? Bueno, nik oso aspaldi hasi nintzela arropak margosten eta serigrafiatzen eskuz, beste marka batekin, eta gero azken urtean, ez dakit berriz, egon ziren hor urte batzuk beste gauzetara egon naizela, eta azken urtean sentitu nuenez, berriz ere nahi nuela zerbait sortzailean nire eskuekin eta egin, ez? Eta gero gainera amatxu izan nintzen, eta orduan ikusten nuela umeentzako eta nagusientzako eta arropa egitearena, ez? Eta pizkat kombinatua joatearena, eta egitea nagusiek eraman ditzaketen arropa bat, baina txikien bertsioan eta pizkat horrekin. Biko markapean, sare sozialetan topatuko duzue, Maialen Ginea eginakoren lan oro alare berak zuk aipatu giza, aurretiz zetorren proiektu bat ere bada, zer dela eta hasi zinen arropen bidez sorkuntza lanak egiten edo nolatan animatu zinen? Ni ikasketaz eta diseinatzailea naiz, eta arropa bera eta moda gustatzen zait, orduan izan da pizkat nola gustartzea bi gauza horiek, eta orduan hori topatu nuen horretan, arropa serigrafiatzea edo nik egindako diseinuak digitalki serigrafiatzean arropa ezberdinetan, batez ere kamiseta eta sudaderetan. Tokikoa izateaz gain, zure proiektuak edo lanak badauka beste balio erantzi bat, eta da, arropa bakoitza eskuz egindakoa dela, banan-banan, zentzu horretan, abantaila bat da hori, desabantaila bat da hori, zerrela eta hartu zenuen erabaki edo autu hori? Nik egiten dute arropa batzuk egiten ditut eskuz eta beste batzuk digitalki. Eta horren erabakia da estetikoa, badaude gauza batzuk nik digitalki ezin ditudanak egin, dela arropa osoan estanpatzearena. Nik nahi baldin badut arropa osoan mauketan eta atzeko partean ere estanpatu hori edo marrazki hori egotea nik egin behar dut eskuz. Eta gero beste kasu batzuetan, honetan bezala nahi baldin badut zerbait eta inkluso eskuz ezin dudana egin eta behar dudana diseinua egin ordenagailuz eta gero pasatu, horren arabera egiten dut modu batean edo bestean. Eta gero pizkat balioen inguruan hitz egiten, tokikotasuna, baina gero ere kontuan izan beharra dago jasangarritasuna, nik egiten ditudan prendak kotoi organikozkoak direlako, eta gainera badituzte zertifikazio ezberdinak, baita ere langileen duintasun, baldintza duinak bermatzen dituztenak eta fabrikatzen diren tokietan, orduan pizkat hori ere bada oso garrantzitsua nire arropan. Orduan eskuz egindako arropa batzuk dira, beste batzuk ez dira eskuz eginak, baina diseinu guztian nik egindakoa da, serigrafiare hemen Euskal Herrian egiten da, eta gero pizkateko toi organikoari asunto hori ere. Aipatu duzu, arropak edo produktuak berak soinean ikusten denetik askoz gauza gehiago dituela, diseinatzaile eta sortzaile zaren heinean zenbateko lana suposatzen du? Adibidez, gaur zuk jantzita daukazun, izerdiko horrek egiteak. Izugarrizko lana da.
Izugarrizkoa. Da, bueno, nik nire lan prozesua da pizkate ideia batzuk pentsatu, frogatu, diseinatu, batzuk funtzionatzen dute, beste batzuk ez, eta orduan pizkat atzera pausoa berriro egin beharra dago, askotan. Gero, horti pasatzen dut, arropa beraren aukerak eta ekiteari, eta hor ematen dut denbora asko, ze nik ditudan arropak dira batzuk oversizeak, beste batzuk estuagoak, baina ematen diot, nahi dut oso modelo ezberdinak egotea, ez? Kaputzarekin, kaputza gabe, txikientzako, bueno, kristo bat da, ze oso zaila da topatzea kalitatezkoa eta taila eta kolore berezi, ez? Prendak eta bueno, lan handia da bai aukeraketa hori, gero pasatzen dut ja inprimatzera edo eskuz estanpatzera. Eskuz estanpatzen baditut, estanpatzen ditut, beroa eman behar diet, zikatu eta gero beroarekin ere fijatu. Eta hori da izango litzateke lan prozesua, gero salmenta, ez? Pizkat sare sozialak, edo dendara eramaten badut, edo guzti hori, ez? Orduan prozesua da oso luzea, eta bueno, neketsua eta batzuetan hori, pizkate atzera buelta, eta horrek dakar funtzionatzen ez duen zerbaitekin, ez? Sare sozialak esan dien dituzu ere badituzula, hala ere, eskualdeko hainbat saltokitan ere ikusi edo erosi daitezke zure produktuak, ezta? Eskualdean Urduñakonak dendan eros daitezke eta arde frogatzeko eta gero nik bai baditu dala puntu batzuk entrega puntuak, ez? Badela Orduñan, gero Amurrion ere adigrafiken uzten ditut, ez? Osea, zuke bidali aldiazu WhatsApp bat edo sare sozialetatik nirekin harremandu, erosketa egin eta nik puntu horretan utziko dizut, zu bakarrik nahi duzunean, alduzunean, handik pasa eta jasotzeko. Bikoko proiektua gertutik ezagutzeko parada izan dugu, eskerrik asko Maialen, agurtu aurretik ze mezu nahiko zenuke zabaldu? Azokaren bestaldean, pantailaren bestaldean edo sareen bestaldean egon daiteken pertsona horri? Bueno, egia esan ez dakit, ez pizkate niri gustatuko litzaidakena da jendeak bai ohartzea, bueno, pues guztionek daukan osea, pizkat lan hori buruan izatea, ez? Klaro, gaude ohituta arropa erosten eta oso merke erosten, eta ditugu aukera pillo, eta ohitura hori daukagu guztiok, baina pizkat kontziente izatea, horrelako marka batek suposatzen duen lana, eta gero pizkat txip hori igual joan behar garela guztiok hartzen, ez? Guztiok nik lehena, igual arropa pizkate jasangarriagoa edo beste balio batzuk dituen hori kontsumitzera, ez? Batzutan, bueno, garestitxoagoa izango da, baina hori izango da ere gure gu jartzen dugun ekarpena, ez? Mundu hau pizkate hobeagoa izan dadin. Bueno, hortze arropa bidez ere balioetan janzteko deia, hemendik faktoriatik, eskerrik asko, Maialen berriro ere, eta gogoratzea biko denda markapean, Instagramen jarraitu halko duzuela besteak beste proiektu honen berri. Oso ondo izan, mila esker. Eta zuzenean azokako emakume sortzaile eta ekoizleak ezagutzen jarraituko dugu. Kasu honetan aldamenean, Raisa Alaba daukagu, ilustratzailea da bera, baina ez bakarrik marrazki edo laminen bidez, keramika eta bestelako produktuak ere balantzen dituelako. Zer da, zuke egiten edo eskaintzen duzun hori, Raisa?
Ni berez, kaixo egunon, eskerrik asko, invitazioagatik. Eta, nik egiten dudana da, ni marrazkilaria naiz, edo ilustratzailea. Eta, nire marrazkiak ere formatu desberdinetan egitea gustatzen zaitez. Kasu honetan, zeramika pieza batzuk ekarri ditut, nik egiten ditudanak, eskuseginak, oso era artesanalki. Eta hori gustatzen zaite esperimentatzea eta gauza ezberdinak egiten saiatzea. Raiza Alaba izenarekin topatu edo arakatu daitezke zure lanak espazio digitaletan, ezta? Bai. Nire web orrian, Instagramean eta Facebookean haueko gauzetan nire izena Raiza Alaba da. Marrazkiak edo ilustrazioak daude zure sorkuntza lanaren oinarrian, nola definituko zenuke zure estiloa edo zertan oinarritzen zara? Nik uste dut nire referente potentenak komikiak izan direla beti, mota askotaritako komikiak, Mortadelo y Filemón, holako gauzak beti referente gisa hartzen ditut. Eta, gero aurrentzako ipuinak eta gauza horiek beti nahiko presente izan dituten ere bizitzan zehar. Eta gero beti marraztu izan dut, eta orain egiten dudana da, ez dakit, bizitza osoko garapenaren ondorio bat, ez? Marrazkigintza txikitatik izan duzu gogoko edo gertuko esan diguzunagatik, noiztik edo zer dela eta piztu zitzaizun arte grafikoa dituko diot, baina zuzendu aztu ala ez baldin bada marrazkigintzarekiko zaletasun hori. Nik uste dute nire aitak berak pintorea izan da, ez? Eta, txikitan ez beti imitazioengatik funtzionatzen dugu. Eta ni berari ikusten nion marrazten, bera ez asko disfrutatu egiten zuela marrazten zuenean edo margotzen zuenean. Eta, honekin hasi nintzen ni baita, ez? Segurazki imitatzen. Zenbat urte daramatzazu margo artean? Bizitza osoa esango nuke. Batzuk bai. Eta guzti horren lekuko izan daitezke, zure komiki, irudi edo artelanak. Zentzu horretan, zein da egin duzun enkargu edo lanik kutxunena edo esanguratzuena, Raiza? Sorte handia izan dut, ez delako mundu erraz bat, ez? Baina orain ari naiz lan egiten The New Yorker-ekin, HBO-rekin ere lan egin dut, eta pizkanaka ez, nire lana ere espanditzen edo hasi da, eta horrekin pozik nago, egia esan. Kolaborazioi lotuta dago beraz edo batik bat esan daiteke ilustratzailearen ibilbide profesionala baldin eta modu horretan bizi nahi baldin baduzue zaletasun hori? Nik uste dut baietz, eta gainera denetarik egin behar duzu, ez? Beti erronka berriak jaso eta horiek hori superatu edo. Eta gauza horiek oso importanteak dira, kontaktuak ez dakit hori beste gauza da, ez? Baina mundu hori berez zaila da. Ilustratzaile baten lanaren atzan enkarguak egon daitezke, ilusio dugu eta edo helburu pertsonal, sozial edo zelako are izan liteke, harremanik baduzu edo badago zarerik Euskal Herriko emakume ilustratzaileen artean? Gero eta gehiago, bai. Azken urteotan, nik uste dut, oso kontzientea garela, gainera, ilustratzaile gehienak emakumezkoak gara. Nik arte ederrak ikasi nituenean, erdia baino gehiago emakumezkoak ginen, ez? Eta orduan, gure artean, sare horiek mantentzea eta sustatzea oso garrantzitsua da.
Eta orain bai gaude ez dakite kolektiboak, Tupust adibidez Donostin direla emakume komiki egintza aldean lan egiten, eta orain Bilbon ere gauzak ere mugitzen ari dira, baino bai, Donostin eta Bilbon badaude nik uste dute olako sareak, edo saretzen saiatzen behintzat. Bueno, saiakerak ere aipatu ditugu, gaur egun ze proiektutan dago murgilduta Arraiza Alaba? Justo orain feministaldiaren kartela eta irudia amaitu dut egiten, oso ilusio handiz hartu egin dudan enkargo bat izan zen, eta orain egutegi bat ari naiz prestatzen datorren urterako, eta zeramikasko figurak egiten, platerrak, orain hemen ekarri egin dituan gauzak egiten. Saltza eta lan ezberdinak dituzu eskuartean, beraz ez dakite lehio hau edo komunikazio lehio hau baliatuta zein mezu zabaltzea gustatuko litzaizuken jendarteari? Gonbidatuko litzaioke ona etortzea, guztia ikustera, zuen ekintza faktoria baita ezagutzera, oso lan ederra egin duzuelako, eta hori. Hortze, mezu horrekin agurtuko dugu, Arraiza Alaba, eskerrik asko, eta espero dugu aurrerantzan ere zure berri izaten jarraitzea. Zuei, mila esker. Gogoratzea bitartean kantina irekita dagoela, eta bertan bazkaltzeko edo janari eta edari eskaintza edukiko duzuela. Eta bien bitartean jarraituko dugu emakume sortzaileen elkarrizketa kate honekin. Zabitzutik garen jaitzi. Eta hurrengo gonbidatua prest dugu jada, Kutun Art izenarekin ezagunagoa izango da ziurrenik Euskal Herrian barrena, baina bakoitzak ezagutzen du ondoen bere burua eta bere artista zen hori, beraz zuzenean galdetuko dizugu. Hori, nik Kutun Art naiz, bitzigintzan aritua, eta hori erretzinarekin, pigmentu naturalekin eta loreekin egiten dut bitziak. Bitzigintza da zure alorra edo espezialidadea, eta gero balio edo kutsu pertsonal hori gehitzen diozu, material eta sorkuntza prozesuan zehar. Zer dela eta erabaki zenuen horrela ekoiztea bitziak? Hasi nintzen duela urte eta erdi gutxi gora bera, azkenean ni gatazken kudeaketan egiten dut lan, eta terapia moduan hasi nintzen. Eta gaur da eguna, non eszedentzia bat hartu dut nire lanean, hitzigintzan aritzeko, behitu zelan diren gauza. Gatazka lana zela eta azkenean, holan, beti izan az nahiko sortzailea, joskuntzan aritu naiz, larruan, bai, eta, azkenean behituen bukatu da. Bitzigintza da gaur egune akaso, Kutun Artetik gehien ikusi izan duguna, baina aipatu duzu lehenago ere beste material batzuekin ibilitakoa zarela. Joskuntzan aritzen nintzen, larruan gauzak egiten nituen, baina hori hobi moduan eta lasaitzeko, nire lanetik estresa pixkat kentzeko. Zer dela eta aukeratu zenuen bitzigintza? Ez nuen pentsatu, hasi nintzen bideoak ikusten zelan egiten zituzten beste leku batetan eta hasi nintzen nik bebai frogatzen. Zerbait berria frogatzearen, baina enuen espero, olako harrera izatea bez. Eta gero horri gehitu zitzaion, pigmentazio bidezko ekoizpen bat. Hori da, pigmentuekin egiten dut, loreak bebai hartu, loreak sartu bitzietan, azkenean prozesu bat, moldeak ere egiten dut zerotik, azkenean bitziak ere ezberdinak izateko bebai, ez? Nolako lana dago bitzi belarritako bakoitzaren atzean, aipatu duzu, loreak biltzera zoazela, materiala ere nondik eta nola hartzen duzun, nolakoa izango litzateke, zerotik hasten duzun momentu horretik, gure gorputzean jartzen dugunen arteko
narrazio hori? Prozesua luzea da. Azkenean alde batetik egin behar duzu moldea, silikonagaz, eta gero loreak hartu, loreak sikatu. Sikatzen igual 4-5 egun egoten direz. Gero erretzinarekin nahaztu, eta gero erretzina sikatzen bebai 24-48 ordu izaten da. Eta gero montatu. Lan bai. Egiten dozuz igual nahikotzo, baina karo, denborak dira luzetzoak. Bai, gauza bakoitzak bere denbora eta dedikazioa behar izaten du, moldeak ere zuke egindakoak dira, zertan oinarritzen zara bat edo beste diseinatzerako orduan edo zeren arabera erabakitzen duzu nola egin? Gustatu zaizkit pilo pieza geometrikoak. Orduan igual ikusten dute nonbaiten pieza geometriko bat, eta lagun batekot impresora 3D bat daukena, eta eskatzeo laguntza olako pieza bat egiteko, eta gero moldea egiten dut. Baina bai hori, desberdinak izateko azkenean asmatzen ditut askotan. Imaginatzen dut, azoketan lehenbiziko aldiz gerturatu zarela edo ezagutzeko aukera izan zaitugula aiaraldean, espazio digitaletan alare, sekulako harrera edo ospea ere jarraitzaile asko dituen sortzaile bat zara? Gaur egun zer eskaintzen diote alako espazioek sortzaile bati? Azkenean merkatuak eta olako espazioak guretzako askoz bereziagoak dira. Jendea ezagutzen duzu, asaltzen dio zuenetan zein dan zure proiektua, azkenean sareak ondo dauz, baina niretzako hotzak dira, ez dago holan interakzio handirik, igual ezagutzen mazaituzte helendik bai, baina niretzako askoz bereziagoa da, pertsonak ezagutzea zuzenean prozesua asaltzea, eta zer erosten dutenean, jakitea zer erosten duten, horren atzean dagoen prozesua eta lana azkenean, ez? Esan daiteke orduan agian merkatu digitalaren atzean produktua dagoela, baina akaso sortzailearen lan eta balio hori hirugarren plano batean gera daitekela, ez? Azoketan ziurrenik hartu eman hori dagoen heinean. Claro, tratua desberdina da, jendea ezagutzen duzu, asaltzen diozu, eta erosten duenean badaki zer erosten duen, batzutan sareetan hor geratzen da, eta igual ez da ikusten zuk azaldu nahi duzun guztia. Jendeak baldaki zer erosten duen? Batzutan mai eta beste batzutan ez. Eta, dakienean plazerrutza da, ez? Baina bestetan igual erosten da, edo ez dau desberdintzen hori, ekoizle eta artisau batek egindakoa, edo makina bat egindakoa, edo eskuz egindakoa, eta hori, asketan pena bat da. Hala ere, ziurrenik geroz eta kontzienteago eta herritarra bera ere, tokikotasunak daukan garrantzia, sorkuntza prozesu horretan, edo, zelako ekonomia edo arte garapena izan duen produktu horrek. Bai, nik uste gero eta gehiago dagoela kontzientzia hori, gero horrelako espazioak bai asko laguntzen dute, sortzaileak berak egiten duten lan azalduz eta asko egiten du, orduan nik uste gutxi gora bera gero eta gehiago igartzen ari dela hori, ez? Jendea badakiela zer erosten duen, hori erosten duen gertukoa izatea, eta garrantzia emate horreri. Ezagutu dugu Dinaguren proiektua lehenago, egin handi batean esan daiteke sortzaileen artean ere saretze bat, edo aliantza edo elkarlan batzuk ematen ari direla Euskal Herri mailan? Nik uste baietz, eta nik uste hori supergarrantzitsua dela, ez? Ez ikustea beste ekoizleak kompetentzia gisa, ikustea baizik eta lagungarriak, ez dakite, guztio batera bebai gauzak eraiki alditugula, eta guk baino gehiago inork ez daki, ez? Lan horren atzean dagoena, orduan olako gauzak egotean oso positiboa da, eta gero eta gehiago dauz, eta hori, bai. Kreatibitate hori partekatzeko foroak edo guneak edo espazioak faltan daudela uste duzu? Nik uste baietz. Azkenean egiten dugu atzetikan guk ez dakit norekin hitz egiten, baina olako lekuak eta espazioak egon igual badira, baina nik holan ez ditut askorik ezagutzen. Gure kaleetan, gure azoketan geroz eta emakume gazte gehiago ikusten dira, belaunaldien artean ere aldaketa bat ematen ari dela esan daiteke? Nik uste baietz. Nik ikusten duana behintzat merkatuetan gero eta emakume gazte gehiago, eta batez ere emakumeak, bai. Bai. Gaztetatik esan diguzu hasi zinela zu sorkuntza lanetan, material ezberdinekin baldin bada ere. Sortzea gustatzen zaion emakume edo neska gazte horri, ze gogoeta utziko zenioke? Esango nioke, batez ere hori egiten duena maitasunez egitea,
eta saiatzea, batzutan pentsatzen dugu, jo, eske egiten dudana, beste igual ez gustatzen edo ez naiz ausartzen egiten dudana zer erakustera, pues aurrera egitea eta sinestea benetan egiten duenaz. Ba, mezu horrekin garatuko gara, eskerrik asko kutunez eta oso modu kutunean egindako sorkuntza lanak faktoriara eta mundura zabaltzeagatik eta espero dugu aurrerantzan ere kartopo egitea. Mi esker. Hamaika emakume sortzaile saretu ditugu gaurko azoka egun honetan faktorian bertan eta horietako bat da gure hurrengo gonbiatua ere, Aintzane Rojo da bera, 3 izenarekin abiatu du oraintzu sorkuntza proiektu bat. Zertan datza Aintzane, zer da egiten duzuen hori? Joskintzan hasi gara eta amak irakatsi dit. Orduan horregatik 3 izena. Amak eta 2 alabak gara talde honetan. Etzekoa, beraz, kaleratzeko modu bat ere bada, kasu honetan, belaunaldi ezberdinen arteko harreman eta proiektu bat. 3 izena jarri diozue, 3 kidek osatua delako, Joskintzarekiko zaletasuna zuen etzean betianik egon da, edo nondik dator? Berak behintzat bai, eta 3 izena ere, berak 3 edu izena. Orduan, hitz joko hori ere egin dugu berari omen egitez edo. Hitz joko bidez aitortza edo omenaldi helburua ere badu, zer nolako produktuak egiten dituzue? Momentuz, mototzekoak, turbanteak, poltsak, eta, askarirako poltsak, eta arropa gortzeko poltsak, erabilera anitzekoak. Poltsa bati erabilera ugari eman dakizkioke, zalantzarik gabe, oialarekin beraz egiten duzue lan batez ere, ez da? Bai, oialarekin guztia, momentuz. Geroz eta jende eta lan gehiago ikusten dira oialarekin gure kaleetan, nolabait esateko modan dauden produktuak aukeratzen dituzue zuen joskintza prozesu hori garatzeko? Edo zer dela eta erabaki zenuten turbante edo poltzen aldeko apostua egitea adibidez? Ikasi nuenean, amak erakatsi zidan hori, mototzekoak eta turbanteak egiten. Eta horrela hasi ginen, eta gero pizkanaka, interneten bilatzen edo, begiratzen zelan egiten ziren beste produktu mota batzuk, eta... Zuen kasuan, oialak aukeratzerako orduan, adibidez, zer izaten da zaiena gaur egun kolore eta mota askotako oinarriak, esango dugu topatu daitezkeela. Bai, zaila da aukeratzea oial bat edo hainbeste mota daude loreak, animal printa oso modan dago, orduan oso... Ez da erreza, bilatzea nahi baduzu, oial pila bat dago eta guztiak erosiko genuke, baina, klaro, ezin duzu.
ziurrenik oso azkar jantzen dugun prendak dira, bai izan buruko zapi bat, mototz bat edo poltza bat, baina horien atzean zenbat zelako lana dago, zenbat denborako lana dago, segon badago, ez da? Bai, kriston lana. Ondo neurtu, gero, hori, josterakoan ondo josi, ariak eskentzea eta badago, eta gainera ere poltsak ondo josi behar dira, ez soltatzeko, eta azkenean trote asko daramate produktuak, eta batetik bestera eta asko mugitzen direnak, ez? Eta asko pisatzen dutenak baldin eta buru bat tartean baldin badago ere. Hiru izena jarri diozue zuen, hiruko egitasmo horri, non topatu daiteke edo non jarraitu daiteke proiektuaren nondik norakoak? Gehiena Instagram bidez. Bai, momentuz bai. Ez dakigu denda batean jarriko ditugun salmentan, baina momentuz Instagram bidez bakarrik. Instagram bidez kontua daukazue, nola du izena? Hiru Concept Store. Badakizue, Hiru Concept Storeren baitan ikusgai daudela zuen lan guztiak, eta zer egin behar du aieraldear batek horietako bat eskuratu nahi baldin badu? Mezu pribatu bat bidali eta gero geratuko gara zelan produktua hartzeko edo jasotzeko posta bidez bidali aldugu edo bestela ondo etortzen zaion leku batean jasotzeko. Hortze ditugu beraz, proiektu honen nondik norakoak jarraitzeko espazio anitzak, izan Instagram bidezko sareak, edo azoka puntualetan ere, Amurrio eta Menegarai ingurutako ekoizle hauek ezagutzeko parada. Ez dakit beste zer erantzun nahi duzun aintzane? Ez. Orduan gonbita horrekin agurtuko zaitugu eta jarraitu ezazuet denbora luzean josten eta zuen sorkuntza eta belaunaldi artekotasuna mantentzen. Eskerrik asko. Amurrioko hiru proiektua ezagutu dugu oraintzu eta herri berean egingo dugu hurrengo geldialdia ere. Herri berean, baina toki ezberdin bat protagonista duen marka aurkeztuko dugu segidan, Olaja izenekoa, ezta? Eta bertako kideetako bat da Izaro. Kaixo, Izaro. Kaixo. Olaja izena daukazuen proiektuak zer dela eta edo zer da, Olaja? Badago herritxo bat txikia, Santa Olaja du izena, Artzinegatik gora, eta bertan pasatzen dute gurasoek denbora pilo bat, bertan hasi zen ama proiektu guzti honekin, eta sapur bat horregatik Santa Olaja da herria, proiektu guzti hau Olaja hartu. Olajaren Magalean edo Babesan sortutako proiektua da beraz zuena, amalabak aritzen zarete? Ama da artista. Nik laguntzen dut aldoan einean, baina artista ama da. Ama artista dela diozu? Olajaren testu inguruan hainbat produktu egiten dituzue, bereziak dira zuen kasuan guztiak bezain bereziak, baina material bertziklagarriekin ekoitzitako lanak izaten dira, ezta? Zer nolako objektuak edo produktuak egiten dituzue? Dena da ustez zaborra den material horrekin eginako produktu ezberdinak, gehienak arrautz kutzekin egiten ditu amak, baina plastikozko botillak eta olakoak ere berrerabili daitezke eta olako gauza politak atera hortik. Guzti horien adibide dira, hemen gaurko azokan ikusgai dauden, kartoizko eguzki loreak, lanparak, boligrafo eta margotarako potoak eta beste zenbait lan ere, ezta? Kasu honetan, bosgorailu
du, edo, bueno, artista ama izan arren, ziur gertutik jarraitu duzula prozesu, sorkuntza prozesu guzti hori, nolatan hasi zineten etzean halako gauzak egiten? Ama beti izan da artista, beti egon da etxean dena margotzen, aurkitzen zuen guztiarekin zehoz ere egiten, eta amak beti nahi izan du artisautzara dedikatu, eta hasi zen, terapia bat bihurtu da berarentzat, eta hortik guzti hau. Zaborrak, edo ustez zaborrak diren materiale horiek dituzue lehen gai, edo ardatz, ideiak halako eskulanak sortzeko, nondik ateratzen ditu batek? Ez da egitean zuten, baina... Experimentatzen. Bai, eta polita da ere, olako materialak erabiltzea, gero gauza politak egiteko, eta ingurumena ere erdigunean jarri, zapur bat, eta, badauka bere... Zuen postuan kolore ugari ikusi daitezke, baita oso tamaina eta forma ezberdinetako lanak ere, zuen sorkuntza lanaren bidez ingurumena erdigunean edo balioan jartzeko autu bat ere badago? Bai, noski. Zentzu horretan, zenolako mezua zabaltzea gustatuko litzaizueke bai herritarrari edo eta bere etxeko testu inguruan edo etxetik kanpo mota honetako eskulanak egitea maite duen pertsona horri? Alde batetik materialak birziklatzea garrantzitsua dela eta egin daitekela, ez dela zertan zaborra izan behar, bigarren bizitza bat eman alzaiola, eta bestetik artisautzari ere balioa eman nahiko nioke, uste dut saiatu behar garela artisautza gehiago kontsumitzen, etxeko gauzak gehiago kontsumitzen, lokalak, eta ezain beste fabrika handietan eta masak produzitzen diren leku horietakoak. Bestelako kontsumoaren sustapen mezu horrekin geratzen gara, alare Olajaaren proiektua edo zuen eskulan talan guzti horiek sareetan ere bai badaude ikusgai, ezta? Bai, Instagrama Olaja_art da eta bertan deialdi guztiak eta amak egiten dituen gauza guztiak. Eta edozein pertsonak lan horietako bat erosteko interesa baldin balu, zer da egin behar duena? Instagrametik mezu bat idatzi edo azoketan bertan, eta arazorik gabe gero bidaltzen da, eta... Hortze, kontakturako eta harremantzeko moduak aipatuta, bestelako kontsumo eta ingurunea erdigunean jarriz jasangarritasuna duen mundu bat eraikitzeko deia. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Eta zorkuntza lana edo zeilakoa izan leike, eta horren erakusle edo adibide daukagu Amurrio eta Aiaratik sortutako leike proiektua, zer da? Bueno, leike hasiera batean oial joskintzarekin lotutako proiektu bat izan zen, eta denborak aurrera egin ala ikusi genuen, proiektu hori handitu zitekela, eta orduan hasiera batean ni bakarrik nengoen, eta gero auzirekin batera proiektua handitu eta aniztu egin dugu. Eta orain ja, Artile eta Ari oialak batu ditugu, eta hoxe da leike. Nolatan erabaki zenuten proiektua handitzea, erraza izan zen, ezen erraza izan, neska gazteak zarete zuek, uste duzuen neska gazteak saretzeko edo elkartzeko ohitura gerota handiagoa izaten ari dela edo behar hori badagoela? Garazi ez zen garai batean bere kabuz kontua sortu zuen, leike kontua, eta marka eta berak egin zuen dana. Eta ni hasi nintzen apur bat nire kabuz nire lanak igotzen, baina gauza solteak egiten nituenak etxean eta holan, eta Garazik ikusi zituen eta esan zidan, nahi baduzu egin dezakegu zeozer gubiok elkarrekin, eta elkarlanean arituko gara biok, banatu izango ditugu lanak apur bat presioa bebai baretzeko, eta azkenean erabaki genuen elkarrekin egitea dana. Horretaz gain, amak ere laguntzen du proiektu hontan, lanak sortzen. Eta nik argi neukan emakumeen proiektu bat izango zela, are gehiago leike ere, edo leike ikus daiteke olako marka txiki bat eganean, bai nire amonak eta bai nire amamak erabiltzen zuten hitza esan bi euskalki ezberdinetan, eta matriarkatu horren oinarrian sortu zen, orduan, argi neukan emakumeak saretzeko edo erabil zitekela marka hau, eta horrela ari gara behintzat orain arte. Marka horrek beraz itzidu zuen proiektuan, marka hori ere bai, kasu honetan belaunaldi ezberdinetako emakumei egindako omenaldi edo aitortza bat ere bada izena behintzat, ez da Garazi? Bai, hori da. Nik hasiera batean olako izenak eta sei jarri pentsatzen azte zarenean, zure nik behintzat nire oinarritara egin nuen eta nondik datorkidan horrelako sorkuntza hori ere zehatu nuen, eta beti amaren eta amamamonaren ideia etorri zitzaidan burura, da nola naturarekin ere lotuta dagoen sorkuntza hori berezkoa daukagulako, eta hortik sortu zen pixka bat marka. Oialak eta Artileak dituzue osagai, batez ere, zer egiten duzue lehen gai edo produktu horiekin? Artilarekin batez be, hasi gara bufandak eta olako bufanda itxiak egiten, baina badaukagu asmoa gauza berriak egiteko, etxeko apaingarriak bebai sortu nahi ditugu, umeentzako jostailuak edo mantak edo lakoak bebai. Apur bat hasiera gaudenez, apurka hasiko gara gauza berriak diseinatzen, baina batez be orain jantziak dauzkagu, bufandak eta bufanda itxiak. Hori Artilari dagokionez. Eta joskintzarekin poltsak sortzen ditu Garazik, mototxekoak bebai, turbanteak, umeentzako mantak eta bafak bebai, gauza pilo bat dauzkagu eta berriak ere sortu nahi ditugu. Beraz, espero dugu eskaintza zabal bat eman alizatea, eta bebai orain ari gara apur bat ikusten zertan sentitzen garen erosoago, edo ze produktua gustatzen zaizkigun gehiago, edo betetzen gaituzten. Eta poliki bebai hasiko gara ja gure lekutxoa topatzen eta apur bat ikusten. Hainbeste gauza egiteko denbora ere asko behar izaten da, zein da sortzaile zareten heinean gauzarik zailena? Gaur egun
ez dakit modan edo jarri den sortzaile izateko zen hori, ez dakit igual pandemiak ere pixka bat areagotu duen norberaren sorkuntza hori etxean pasa ditugun hainbeste egun ordu hoiengatik, baina eta horrek eragin du produktu asko ikustea gaur egun toki guztitan. Orduan nik uste dut zailena dela diseinuak eta zer egin nahi duzun erabakitzea eta gero hoiek egikaritzeko modua topatzea. Baina, bueno, azken finean lagungarri pila bat ere badaude, hainbeste eredu aurkitu ditzakezu horiek ere zuretzat lagungarri direla ezerezetik ez duzulako hasi behar. Aipatu duzu, zuen sorkuntza proiektuaren oinarrian beste emakume batzuen lana eta jakintza hori ere badagoela, ez izan, ama, mona, denbora guzti honetan ziurrenik bai artila eta baita oihalarekin lan egiteko modua eta produktuen aldetik garapen bat eman izan da? Bueno, a ber, nik uste dut familia gehienetan edo ikusi dugula joskintza eta artilarekin lana, ez? Nik uste dut guk biok behintzat hori ikusi dugula, baina egia da gaur egun metodo berriak daudela, anistasuna anitza da, lehen igual basan dana eredu antzekoagoak egitea, ez etxean egite ziren harinarin seme-alaba guztientzako, gaur egun behar duguna baina askoz ere gehiago daukagunez, extra bat izango litzateke, orduan ez da egiten eredu berdina denontzat, orduan askoz ere gauza berrituagoa daude, material askoz ere anitzagoa dago, gaur egun itzela da, oihal zati bat erosteko ez dakitzen denporan egon zaitezke begiratzen, baina luze. Orduan igartzen da egiteko era oso ezberdina dela. Egiteko modua bai, erakusteko eta saltzeko modua ere bai. Kasu honetan, espazio digitalek eta sare sozialek asko lagundu dute, zuek ere badukazu zuen gunea mundu digital horretan, ezta? Bai, batez be, bi kontu dauzkagu, biak Leike izenekoak eta bata Facebooken eta bestea Instagramen. Eta horretan aritzen gara, duela gutxi hasi gara gure lanak igotzen eta hortxe gabiltza apur bat erakusten gure lana. Baina hori bai, sare sozialetan erakusten dugu egiten duguna. Eta gaur azokan faktorian. Kontatu duzue, lehenago uste dute zuk aipatua dela hauzi, elkarlanean aritzearen indargune edo aukeretako bat badela presio hori ez izatea. Emakume sortzaile batek presioz bizi du bere ekoizpen kate edo prozesua? Badaukagu presio bat igual, baina igual badaukazu, izan aldituzu beldurra asko, pentsatzen, egiten dudan lana berezia izango da besteentzat, edo zer berria emango die eroslei, edo ni ezagutzera datorren jendeari, ez dakit, zalantza asko sortzen zaizkizu buruan, ez dakizu atzo ibili ginen pentsatzen, zelan jarriko dugu dana postuan, edo zelan salduko dugu dana, zer erabiliko dugu apaintzeko, eta hori bakarrik egin behar baduzu, lan ondia da zure barnean dana pentsatzeko eta erabakitzeko, eta gu elkarlanean ibilita horrek asko erraztu digu prozesua, edo igual apur bat zalantzak balin baditut, bere ala jotzen dut Garazinen ere eta galetzen dira. Garazi, ze uste duzu hau egiten badut, edo artila hau erabiltzen badut, edo argazkia gustatzen zaizu, ez dakit, asko zerrazagoa da. Bakarrek egiten baduzu, zalantza horiek guztiak, zuk hartu behar duzu erabaki bat eta horrekin aurrera egin. Orduan, bai. Zailtasunak ere, ez dakizu ze harrera izango duzun besteengan, orain Garazik esan duen moduan, eskulanak eta artisauen mundua geroz eta gehiago zabaltzen ari da, orduan zaila da apur bat zure tokia topatzea mundu zabal batean eta hainbeste eskaintza dagoen ingurune batean, orduan holako
laguntza izatea oso baliotsua da. Bai, beza azken finean ez lagungarria dela edozein esparrutan dela ere, ideia horrekin, geratzen gara. Mi esker. Sorpresa izan zen edo ez dakigu, baina sorpresa badirela bai, Iraia Azpuru Respaldiz eta Laura Saratzagak osatzen duten proiektua da, sorpresa, noiz eta nolatan sortua? Sorpresa, apuru bat, ez? Hasi zirenean gure ingurukoan umeak jaiotzen, ez genuen aurkitzen eserrez euskaraz oparitzeko eta guretzako naturalena zen euskaraz oparitzea, ez? Da orduan Laura hasi zen diseinatzen beretzako lagunei egiteko eta guk, adigrafiken egiten dugu lan eta orduan rekursoak ditugunez, hasi zen inprimatzen. Behin igo genituen internetera, simaz, igo genituen, baina jakin gabe zertarako eta heldu zenean ekaina ditugu irakaslentzako opariak, hasi ziren heltzen eskariak, Irunetik, Iruña ere bai, Bermeo, igual funtzionatzen du. Eta hasi ginen marka sortzen, ja esaldidun kikarak egiten, gauzatxo berriak, baina zigun demorarik ematen. Pandemia bat datorren arte, eta mundua gelditzen da. Da, karo, mundua geldituta, geneukan nahi beste denbora egiteko. Gainera oso ondo etorri zitzaigun edo, pandemian 10 eguna jauzi izan, jendea oso emozioekin oso fuerte zegoen, gu papergintzan gaudenez, zabaldu genezaken eta zabalik egon ginen, egiten genuen minimo bat, baina zabalik zegoen, orduan egiten genuena zan, zuk kontratatu zenezaken, erosi zenezaken, Hernanitik kikara bat, eta guk bidali zure amari Laudiora. Eta hori izan zan pasada bat, gorakada pilo bat, eta hor esan dezakegu konsolidatu zalapur bat marka. Pandemia garaiak beraz bere alde ona utzi du emakume sortzaileen ganez, izan diseinu proiektuak edo bestelako sorkuntza lanak munduratzeko orduan. Bai, de hecho nik uste dut jende pilo bat hasi zela gauzak egiten etxean, ezago denbora zegoelako eta marka pilo bat sortu dira pandemian. Eta gure kasuan indarra eman zigun, bai. Zuke aipatua da, euskaraz oparitzeko utxune bate identifikatu zenutela eta horri erantzuteko erabaki zenutela zuen aletxoa jartzea. Ohikoan oparietan edo detaileetan euskal hizkuntza egoteko erabakia behar baino txikiagoa da? Hau da, euskarak oparietan presentzia txikia daukala uste duzue? Nik uste dut ezaioela ematen daukan garrantzia eta gainera orain inglesarekin gaude ez dakit gertatzen den inglesarekin eta dago den marka guztiak inglesez, dana egiten dugu inglesez eta azten zaigu guk hemen hizkuntza bat daukagula eta oso polita dela, ez dakit, abili beharreko hizkuntza dela. Hankamotze ikusten zenuten, esparru bati ekarpena egin zenioten beraz, sorpresa markapean. Orain badaude ezagutzen ditugu beste 2 edo 3 marka gure eremuan daudenak, gauza antzekoak egiten ditugunak, ez dut kompetentzia moduan hartzen, alde batetik badira, baina nik uste dut euskeraren alde egiten diren gauzak beti dela positiboa, ez? Eta orain gaude 2 edo 3 marka, baina hori, 2 edo 3 Euskal Herri mailan, niretzako oso gutxi da. Zuen lanetako batzuk aipatu dituzu, kikarak, poltzak, zer nolako gauzak sortzen dituzue, hori ez gain? Produktuei begira ditugu kikarak,
metalesko katiluak, poltsak, motxilak, oraino lentzeroren sakua, eta agendak, eta gauza gehiago. Txartelak lehenengo aldia deitzen diogu, aurdunaldikoak ere bai. Aurdun zaudenean, daude txartel batzuk jartzen duena, notizia emateko adibidez, jartzen duzu tripan txartel bat, eta jartzen du, hemen haurtxo bat dago, hurrengoan jartzen du, baina bederatzi aste ditu, bederatzi asteko nago, edo zazpi hilabeteko nago, hori da txartel batzuk, gero daude ere bai, lehen aldia txartela direla, behin umea jaiotzan danean, ateratzeko argazkiak umeari, bai iesi, eta gero bere lehenengo gauzak, izan daiteke lehenengo bainua edo lehenengo bihurrikeria egin duenean, gelditzeko betiko, ez? Eta uste dut, hori dira produktuak, baina gero diseinu pilo bat ditugu, beti gaude sortzen, eta diseinu asko jarri daitezke bai kikaran, bai poltzan, asko ez ditugu igota internetera, ez digulako ematen demorarik, baina ikusten baduzu ezeo zer kikara batean gustatzen zaizuna, poltzan ere jarri dezakegu. Eta gero gure fuertea da, nik uste dut pertsonalizagarriak direla gauzak, baditu gauza batzuk direla esaldiak, adibidez dago bat, nire asko gustatzen zaidana dela, maite banauzu egin kroketak, oso kroketa salea gara Laura eta biok, baina gero daude pertsonalizatuak adibidez super kikara, ez? Da super aitatxu, baina esan daiteke super aitatxo, super amama, amona, edo orain heldu zaigu bat, amoina. Zuk etxean egiten duzu moduan, ez? Eta hori uste dut fuerte bat dela. Gainera ez dugu kontatzen estokarekin, guk ez daukagu estokik, dendan ez daukagu eserrez, orain sortu dugu gaur azokarako, baina bestela dena egiten dugu momentuan. Horrela ez dago estok, ez dago produktua bota beharrik edo galduko denik, beti egiten dugu beharraren arabera. Zuen produktu guztietan euskarazko mezuak daude? Bai, uste dut baiet, gehienetan. Bai, batzuetan ez, baina ez dago beste hizkuntza baten. Adibidez, dago bat dela gehienetan, badago euskeraz, baina badago bat adibidez alteratzen dena hartz bat eta jartzen du izena. Eske hor ez dago hizkuntzarik, dago izena besterik ez. Baina uste dugu ezin dugula konpetitu horretan, ze erderaz merkeago egingo duenik badago. Eta orduan nik ez dut presioa botako, ez dugu presioa botako, guk balore bat daukagu, ezin duguna eginda saldu kikara bat, hartz batekin eta izen batekin, erosi dezakezu ez dakit non ere bai, guk egiten duguna da, gure balorea da euskera, euskaraz ezin du egin jende guztia, eta gainera ja euskaraz, euskalkietan zailagoa da. Nola baite ezateko euskarak duen balioa da erdigunean jarri nahi duzuena, eta zuen ekoizpenaren bidez munduratu nahi duzuena. Espazio digitaletan ere bazaudete presente, aipatu duzu, egunean daudela gaur egun egiten dituzuen lan guztiak, beste gunerik edo baduzue, edo nondik jarraitu dezakete zuen ekimena? Bai, orain Instagrama mugitzen dugu asko, Facebooka ere bai, Facebooka dago lotuta, baina Instagrama da mugitzen duguna, sorpresa opariak moduan, bietan, bai Facebooken da bai Instagramean, eta webgunea oso erreza da, sorpresa.eus. Izena ere, ez duzu aipatu, baina atera zen nahi genuen jarri izen bat, Aiaraldeako errealitatea badakigu zein da, euskalduna bada, zati egin batean, baina erdalduna ere bada. Eta guri gertatu zitzaigun lanean, jarri genuen niola enpresari izen bat purbalduzea, adigrafiken, eta gero e-maila emateko orduan oso zaila zen erdalistunen artean ahoskatzea. Eta gogoratzut, sorpresa hitza dera zenean izan zen, eske euskeraz da, eta erderaz da, oso erreza da ahoskatzeko, sorpresa denok ezagutzen dugun hitz bat da, eta gustatu zitzaigun jokoa, gainera guk oparietan beti enbolbitzen dugunean, beti agertzen da sorpresa, ez eta zu jasotzen duzunean dago guai, porque sorpresa bat izango da, ez? Oso simplea da. Ondo, hortze, sorpresa bat jaso edo eman nahi baldin baduzue, eskualden ekoitzitako beste aukera bat, eskerrik asko Iraia, gurean gaur izategatik. Bai, eskerrik asko. Urrengo da, Maider.
eremu aldatuko dugu segidan argazkigintza izango baitugu protagonista eta horretarako hemen aldamenean daukagu Maiet Urrutia. Kaixo. Ezaguna izango zaizu askori bere tailerrak eta lanak eskualdean zehar gertutik ezagutzeko aukera izan dugulako, baina historioa seguruenik ez da horren entzuna izango. Nola hasi zinen zu argazkigintzan? Argazkigintzan nola hasi zinen? Ni argazkiak itzen daz txikitatik, behintzat, ez da eta igual 11 urterekin hasi nintzen argazkiak itzen, gero paroi bat izan nun, eta gero super indarreiagorekin bueltatu nintzen, erosin eman kameraia reflex eta horrelako zea, hasi nintzen ikasten kontrol guztiak, argia, zeitzen zegoen da. Da, urte batzuk pasata, pentsan eban, hau ondo ikasi gure badot, ikastera joan beharko naz da eskolan hasi nintzen, duela, ez dakit igual 6 urte, ez da eskontatzen, ez dut 6 urte pasea diala, hasi nintzela eskola baten ikasten. Eta nola da bizitza, oain nik ematen ditu ala klaseak, ganera bertan, hasi que super posik. Argazkilari ikasle izatetik, irakasle izatera igaro zara, bada ere sorkuntza lanaren transmisiorako giltzarri bat, ezta? Bai, asko disfrutatzen dut ganera, gustatzen zait pilo bat, nik maite dudan zerbaiteri buruz hitz egitea, mintzatzea, eta ganerak hori partekatzea, sentimendu hori dakoten beste pertsonekin. Zen ganera egiten dut lan aurrekin, klasek moten da txikiei, da helduei bai, da bi mundu oso ezberdinak dira, baina gauza berdina lantzen ditu. Orduan da super aberasgarria nitzako, vamos. Irudiek balio eta garrantzia handia edo berezia izaten dute, kasu honetan argazkilariaren begitan edo burutan zer egoten da klik egiten dion une horretan edo zer bilatzen duzu zuk zure argazkien bitartez transmititzea? Nik batzutan ez daukat argi zer kontau nahi dodan. Nik instintiboki egiten doaz argazkiak batez ere, nik bilatzen dut, agian pentsatzen dut, horrelako argia gura dut, edo horrelako posturea, edo horrelako zerbait, baina agian gero zentzua ondoren bilatzen jot. Batzutan pentsatzen dut kontzeptu baten, edo zer landu nahi doan, eta horretara noa, baina gero nik uste bai, lanak eta lanak inostean, basoazela nolabait identifikatzen zer da zuri gehien arreta deitzen zaizuna. Nire kasuan nik daukat superargi gorputza, arreta deitzen diara pilo bat, natura bai, eta horiek biak elkartzea maite dut, itzela. Orduan, hori. Gorputzak eta naturak gorpuzten ditu beraz zure lan gehienak. Argazkilarien kasuan, arte edo artistaren lan ikusgarri hori, irudietan, kuadroetan edo laminetan islatzen da batez ere zure kasuan? Nik argazkintza lantzen dut ez dut beste gauzarik eitzen. Argazkintza mota ezberdinak, hori ze asko gustatzen diate esperimentatzea bai, oseatik karrio da zianotipoak bai, hori urdinak diezen horiek, hori prozesu antzinako prozesua da eta oso politxa. Eta berez, nolabait argazkintzatik kanpo ez dut neure burua ikusten. Agian beste espresio modu ezberdinetan igual dantza edo horrelako zerak baina zera bisualen barruan argazkintzan paraunaz da bertan geratuko naz. Oso eroso nago, ez da egin nik uste dalak errealitatea bertan dagoelako eta hori oinarri hori daukadala. Eta nahi gustatzen diat pilo bat errealitateari begiratzea eta zer deitzen nostan arreta edo horrelako zerak. Margolaritzan ere zut daukazu lientzo zuria eta zuk sortu behar duzu dana eta nik gustetan jat pilo bat errealitatea. Horrezeatik artistikoa egiten dut batzutan, baina beste batzun dokumentala bai egiten dut. Argazkintza mota desberdinak daudela gauza jakina da, garain moderno edo gero ez da baliabide gehien dauden honetan zuk lantzen duzun beste tekniketako bat zianotipiarena da. Bai. Aintzinako edo lehenagoko
Sortu zen 1892an sortu zen prozesua da. Eta gainera asko gustatzen jat, emakume bat izan zen hori erabili zuena ezagutzen den lehenengo fotoliburua egiteko. Eta horrek beba ematen dio nolabaiteko indarra. Naiz eta gizon batek asmatu, gero emakume batek izan zen hori erabili zuena asko. Zure lanak eta zure ibilbidearen berri sare sozialetan ere jarraitu daiteke, zein kontutatik edo Instagram batez ere, Facebook badekot bebai, baina ez dut asko erabiltzen. Agian Facebookeko pagina horretan badauzkat, aurrekin sortzen dituan ikastaroen eta referentziak hor gehiago, baina nire lana aurkezteko Instagram eraltzen dut, batez ere. Eta kontuaren izena zein da? Maiez Urrutia Parra, nahi oso erraz da aurkitzea. Izena abiatu eta listo. Ondo, hartze gonbita, sarean edo bestela ere Maiez Urrutia Parraren izenarekin topatuko duzue argazkigintzan ekoizten duena, eta beste zer nabarmendu nahi baduzu, ointze, duzu tartea? Listo, oso pozik nagoela hemen egotearen, eta zuek bebai ikustea, eta zuen lanak ezagutzea, eta, bueno, ea hau urtero egiten dugun, edo ze, eta bihurtzen dugun emakumeen lan eta jai egun bat, bebai, joe. Eskerrik asko, etortzatik. Hortze, mezu horrekin agurtuko dugu Maiet, eta hurrengo ekoizleari egingo diogu segida. Eta goizeko txanpa honekin bukatzeko, azkenengo ekoizlea hurbildu da gurera, hala ere, bazkaltzeko tarte bat hartuta, ondoren jarraituko dugu emisioarekin, falta zaizkigun, azken partaide horien nondik norakoak, zuekin batera partekatzeko. Eta hemen aldamenean, daukat Aida Izada bera, Okina ekoizlea... Aida Fuentes Iza. Aida Fuentes Iza markarekin lan egiten duena bera, noiztik nolatan hasi zinen proiektu zabal eta luze guzti honekin. Bueno, ni 3. belaunaldia naiz, nire aititek sortu zuen okindegia, gaur egun dagoen toki berdinan. Eta orain dela 11 urte nire ama hil zenean, ni geratu nintzen manduan. Hori, 10 urte, daramat. Erraz esaten dira, baina 10 urte eta ibilbide askoz luzeagoa duen proiektua da zuena. Elikadura osasuntzua, ogi osasuntzua da askotan azpimarratzen duzuena. Ogiak, madalenak, briotzak eta bestelako gauzak egiten badituzu ere. Nola azalduko zenuke labur egiten duzuen gama zabal hori? Bueno, azkenean errotara bueltatzea da sekretu bakarra, ez? Betidanik prozesuak erabiltzen, ogiari denbora ematen, eta erabiltzen ditugun osagai guztiak garbiak edo ekologikoak izanez, ez? Eta
hiru gauza horiekin azkenean lortzen dugu, ez dakit, hori, azkenean produktu garbi, ekologikoa eta osasuntsua. Erroetara jotzearen garrantzia aipatzen duzu, ogi osasuntsuaren bidez ere, nolabaiteko balioak jendarteratzeko nahi bat eta behar bat dago, ezta? Hori zuen apustua kasu honetan. Bai, gero eta gehiago. Nik uste dut egon direla urte asko industriak bere lana oso ondo egin du eta ez diogu igual ogiari beharrezko garrantzia eman eta pizkat galdu dugula hori. Eta orain egia da jendea gero eta gehiago horretaz arduratzen dela eta bai nabaritzen da gero eta jende gehiago eta gero eta jende gazteago ere. Bai, ez elikaduraren bidez ere kontzientziazioa eta bestelako balio batzutan ezteko da eraldatzeko gaitasuna. Hori da, horretan daude. Aipatu duzu ere industriak oso agian modu eskutukoan uzten duela, sarritan emakumeen lana, kasu honetan aitortza eta sari ugari jasotzeakoa zara, egiten duzune lan anitzagatik. Aitortza hori edo holako sariak beharrezkoak dira emakumeen sorkuntza lanek aurrera egin dezaten edo indartsuago zabaldu daitezen jendartean? Bueno, azkenean, igual nire gremioan gertatzen dena, euskaraz ez da nabaritzen hizkuntzagatik, baina erderaz beti da el panadero, el maestro panadero eta la dependienta, ez? Berez ez da horrela, erretara bueltatzen bagara, baserrian betezen amona edo ama, hori egiten zuena, eta horretaz arduratzen zena, ez? Eta egia da, izkutuan egon garela beti, eta niretzean nire ama zen okina. Egiten zuena, hori egiten zuena ama zen. Eta nik uste beharrezkoa dela horrelako sariak eta ikusgai egoteko eta izkutuan egon garen ez hainbat urte eta hainbeste denbora ez gure lekua berreskuratu behar dugula. Zuen proiektuaren kasuan ogia edo ogiari lotutako jakiak dira transmisio hori belaunaldi pasatu dutenak, ekoiztarako moduan ere balioi garrantzi handia ematen diozu tokiko produktuak, ekologikoak, aipatu dituzu. Eta gero prozesua ere oso importantea da, ez azkenean amaorea erabiltzea eta denborari, ogiari denbora ematea, fermentazio luzeekin eta gero eskuz egiten dugulan. Ogi bakoitza pisatu, formatu eta laberatzen dugu eta prozesu hori guztia eskuz egiten dugu eta horregatik ogi guztiak ezberdinak dira eta horregatik ez dira egunero berdin ateratzen eta nik uste dut hori ikusten dugunean, ogia erostera joaten garenean eta hori ikusten dugunean, seinale ona dela, ez. Zon kasuan orduan ez da, balio erantzi bat baizik eta benetan duen balio hori erdigunean jartzeko ariketa edo ekoizpen modu bat. Beste ezer ez dakit azpimarratu nahi duzun, Aida, zuen kasuan azoketan aritzen zarete, hainbat herritan Orozkon eta Laudion okerrez banago ere baduzue saldokia, zuen proiektuen nondik norakoak, nondik jarraitu dezake interesa duen pertsona horrek? Horrela jarraitzen badugu, posik, ez dut gehiagorik behar, orain ondo gaude, eta egiten duguna saltzen dugu ondo, bezero onak ditugu, eta horrekin konformatzen gara, egia esan da. Esperimentatzen ere aritzen zaretela ikusten dugu, zuen zareetan, produktu berriak egiten, elikagai edo lehengaiak nahazten. Beharrezkoa da hori ere emakumeen, bestelako edozein sorkuntza motetan, ausartia edo esperimentaziorako joera edo grin hori?
Bai, azkenean hori ez, renovar o morir, eta hori uste dut sektore guztietan gertatzen dela. Adibidez, orain, kuia daukagu gure hortuetan, ez? Kuiarekin egiten du hogi bat, gure lurreko produktuak eta erabiltzen saiatzen gara, buelta askorik eman gabe, ezkenean hori, esperimentatu pizkat eta, funtzionatzen badu primeran, eta ez badu funtzionatzen ez da gertatzen, beste gauzak egingo ditugu, baina egia da, azkenean jendeak ere eskatzen duela gauza berriak eta ez, eta daukagun oso gauza ona da, oso bezoronak ditugula eta fidatzen dira 100%, eta ze egin duzue, probatuko dugu tal, eta bai, eta hien iritzea ere garrantzitsua da, eta funtzionatzen badu jarraitzen du egiten, eta ez badu funtzionatzen, aldatzen ditugu gauzak, eta listo. Eta horren hildora ere, esan nahi nuke hurrengo astean, hilaren 25ean, astean zehar, aste osoan zehar egingo dugula ogi berezi bat harto moraduarekin, eta irabaziko, ateratzen dugun dirun guztia beti bi elkartei tiratuko dela. Bai, hori da, emakumeak laguntzen dituzten Bilboko bi elkartei, así que... Hori ere garrantzitsua bakoitzak egiten duen hori partekatzea, baina aukera dagoen heinetan ere bai, beste proiektu batzuk laguntzea edo babestea. Ondo, eskerrik asko Gizaren proiektua, eta, emakume sortzaile bezala egiten duzun lan eta ikuspegi hori maigainan jartzeagatik gaurko saio honetan, eta... Eskerrik asko zuri. Jotzearre daudunez, Baskariako tartea ingo dugu, indar berritzeko, eta gero gogoratu arratsaldean ere azoka ikusgai izango duzuela, Ieraldea, ekintzen faktorian.